Kaixo pilotazaleak, zer modu zarete, ongi etorria nire kanalera, ongi etorriak nire beste bideo batera. Gaur, bueltari buruz hitz egingo du. Hau da, noiz oztopatzen duen pilotari batek bestea, eta noiz eman behar den buelta, eta noiz ez, noiz errepikatu behar den tantoa, eta noiz ez. Baina hasi baino lehen, gauza bat komentatu behar dizuet, ikusten duzu ez zer nolako jertxe polita, sudadera polita daukadan, ez? Eltxokodidoate.com denda onlinea ireki dugu, pilotaren inguruko kontuak izango dira hor. Batetik, baka orain txea hasi gara, gabonetarako, horrelako sudaderak, grisak, arrosak eta berdeak baditugu, eta pilotarien kamiseta ofizialak, astorenak, asperenak eta baikorenak. Badakizu, eltxokodidoateri laguntzeko eta horrelako bideoak egiten ahal izateko, eman like, arpidetu kanalera, baina baita ere, egizu oparitxo bat, zure senarrari, zure mazteari, zure lagunei, zure semei, semealabei, nahi duzuna, olentzero, etxera etorri behar da, eta eltxokodidoateren bitartez, bada, asko zobe. Eta horrelako jokaldi polemiko bat aztertzeko, bideo berezi batzuk ekarri ditugu zuentzat, batzuk, xente graziosoak izango direnak. Baina hasi baino lehen legeak zer dioen ikusi behar dugu. Epelek, bere erreglamentuan, zera dio, pilotari batek beste bat nahi gabe oztopatzen duenean, tantori errepikatu behar dela. Aldiz, nahita oztopatzen badu, eta ez badio pilota modu eroso batean jotzen uzten, nahita bada, orduan tantoa oztopatzen duenean entzat, izan behar du galdua. Hau da, besteari, beste tanto bat ematen zaio. Baina praktikara joan behar dugu, eta horretarako bideo batzuk prestatu ditugu zuentzat. Jaka eta Aranguren urrutiko etxea eta Albizuren aurka jokatu zuten Laudioko pilotalekua Minakako txapelketa duela gutxi eta tanto polemiko bat egon zen, 18:35 zihoa zen markagailuan, eta hementxe, hauxe da, Jaka oso haserre, baita Aranguren ere, zergatik ikusiko dugu nola urrutiko etxea, azkeneko unean eskubira ematen duen pausotxo bat, pilotan ikustut berak txokoan nahi zuela, berak uste baino erdirago ateratzen zaiola dejada hori, eta mugimendu bat egiten du zabalera. Mugimendu horrekin, Jaka oztopatu egiten du, tantoa ez zen buelta eman, baina buelta ematekoa zen. Hemen errepikapenean ikusten dugun bezala. Eta zergatik zen buelta ematekoa, praktikan legeak zer dioen edo arautiak zer dioen ikusi dugu, baina praktikaren amanez, normalean, epaileek bi gauza izate dituzte buruan. Batetik, pilotaria, hau da, mugitu den edo ez, hau da, pilota jo eta gero, pilotari hori geldiri gelditu bada, normalean ez da buelta ematen, ze beste pilotariaren azkenean responsabilitatea da beste bide bat aurkitzea, eta bigarrenik, pilota joa izan duen edo ez. Hau da, pilotaria naiz eta oztopatuta izan, pilota modu erosoan jotzeko ala badu, edo aukera badu, orduan ez da buelta ematen. Horregatik, mugimendua oztopatzen duenarena, eta pilota joa izan duen edo ez, oztopatuta izan denarena. Kasu honetan, Jakak ez zuen aukerarik izan pilota hori modu erosoan joa izateko, eta urrutiko etxea mugitu egin zen. Esan barra dukagu ere, aurkitu ditugun bideoak aurkitu ditugunak dira. Hau da, askoz buelta gehiago izan dira beste edozein partidetan, baina gure lanak onaino eman digu. Gainera, epaileek hartzitu zen erabakiak oso zailak dira, oso segundu gutxian hartu behar direlako. Beste jokaldi batekin ere, joango gara lauterdiko finala, Ezkurdia Altunaren aurka. Hemen ikusten du, zer gertatu da ba? Hor Jokin Altunak ezin izan du pilota hori jo, Ezkurdiak pilota jo, bat eta huts marka joan, laguntasuna, fair playa, hori buelta eman zuten, buelta zelako zergatik zen buelta, ba ikusiko dut zergatatu zen. Ezkurdiak ezkerreko bide hartu zuen, azkeneko unean atzetik pasan nahi izan zuen Altuna ez oztopatzeko, eta zabalerako bide hartu zuenean, hor trastabilatu egiten dira bi pilotariak. Begira, hor azkeneko unean belaunarekin eustut jotzen dutela, batak besteari, ben Ezkurdiak mugitzen delako, eta orduan nahi gabe, Ezkurdiak Altuna oztopatu duenez, orduan buelta eman behar da eta horrela egin zuten. Eta goazen beste buelta batekin, Irujo Patxiurriz 2005 urtea buruz-buruko txapelduna izan zen 2004an Irujo, 2005an sefinalerdia jokatzen ari zen, Patxiurrizen aurka, ikustez agun zer gertatu zen. 20:17 marka joan aurretik Patxiurriz, gero 22-22 bat bukatu zen partia, baina plante oso garrantzitsua eta aia, ma Irujo, nora zoaz, buelta terrible zen hori. Eta ez zuten bueltarik eman, tantoa gorri eman zuten eta partida pixkat aldatu zen, tanto oso garrantzitsua zen, hogeita bat bukatu zen partida gogara ezagun. Nahita izan zela estimatzen bat zuten epaileek Patxiurrizen
tanto izan beharko luke, baina pentsatzen duten ez zegoela inolako oztoporik hor, baina ikusiko dugu nola hiru jorena sekulakoa da. Baina no. Ai ama, ai ama. Bai, bai, Irujo gurutzatu egiten da azkeneko unean, gainera Patxi Ruizek bidea hartua zuen, ezin du azkenean pilota jo, eta, bua, buelta terriblea da. Baina horregatik, behira, Irujo, hor gelditu izan balitz, orduan ezen buelta, baina mugitu denez, gainera Patxi Ruizek Zabaleko bidea hartua zuen, mugitu denez, eta gainera ezin izan duenez Patxi Ruizek pilota jo, orduan buelta emateko da zen, horrepaiek, huts, edo hankasartzen, nahiko larriak zuten. Eta hau nahiko xelebra da, ezakitzen bat urte dituen bideo honek jada, baina una nue, belokiren aurka, belokidekin, alustiza eta arretxeren aurka. Bera nola datu diren gauzak, eh? Nola ibiltzen ziren pilotak, eh? Orain pilota biziak gaudela esate dute batzuk, maia, ma, zortzia mode eta ma bigarren eraino joaten zen pilota hori. Zartara ikarra garriat hori ikusten dugu, hor, gizon gixako hori, horra, atrapatuta, erreboteko zuloan. Azuzen pilotaka da, ahi, ama. Noraino du hau, eta mentxe, eta ben ja, ezin du jo. Baina hori bai, behira, puroa ez du, haotik kendu, gizon horrek. Eta orain kalabatxoa. Jarri kalabatxo hori joan, berriro ere. Hori bai, berri dut zer gertatzen den, baina puroa ahoan, eh? Eta azkeneko kalada hori berriro ikusi behar dugu, behira. Hemen pilotaka da oso luzea, arretxek ezin jo, eta kalabatxoa. Zer gertatzen da horretan ezagik guztere eman zuten, urte asko dituelako bideonek, baina tanto hau buelta ematekoa zen. Zergatik legeak ero orodiak ere dioena hori delako. Hau da, pilotaria oztopatuta sentitzen bada, bai kameran gatik, epaile baten gatik, edo hor dauden artekarien gatik, ba, hori buelta ematekoa da beti. Ez da gertatzen adibidez, pilotari batek, imaginatu eskumuturretako bat, edo galtzen duela kantxan. Pilota kor jotzen badu, pilotari horrentzat txarra izango zen. Baina kanpoko zerbaitek eragozten badio pilotari joa izatea, tantoa errepikatu behar da. Eta tanto hau, errepikatzeko beharrezkoa zen, pentsatzen dut horrela emango izan zutela. Eta bena, guazen beste buelta batekin, binakako txapelketa zen hau. Olaizo Larrezusta urrutiko etxea eta imazen aurka. Hogeita bana marka gaiuan. Pilotaka da nahiko luzea jo, Rezustak ezin kendu, hemen urrutiko etxeak eskuinez. Zer gertatzen da, gurutzatu egin da, eta bai bai, pilota hori, tanto hori, buelta ematekoa da, eta azkeneko unean, ezetz, diote paiek. Olaiz olak ezin du sinetxi, nik oraindik ere ez du sinesten, buelta ematekoa zelako. Hemen epaileak esaten diona olaiz hori zera da, zuk beste bide bat, behi askubarekin hori egiten, beste bide bat hartu altzen nuen, ba ez, beste bide bat hartu alda, pilotaria geldirik geratzen bada, urrutiko etxea hor jo eta geldirik geratu izan barriz, orduan bai olaiz olaren, responsabilitatea izango zen beste bide bat aurkitzea. Baina ez denez gertatu, urrutiko etxea, hemen errepikapenean ikusten dugun bezala, urrutiko etxea mugitu egiten denez, Olaizola erabat oztopatzen du. Urrutiko etxeak hortik atera barra zuen, bestela pilota agian berak joko zuen. Eta orduan hori kendu zuen, gainera urrutiko etxeak gero esan zuen, berak uste zuela gainera Rezusta atzetik etorriko zela, eta egia da, nahi gabeko estorbada izan da, zehor behira, ez dio Olaizolari ere, begiratzen, berak uste du atzelaria etorriko dela, baina ez, Olaizola zuen atzean, tanto hori, buelta ematekoa zen, takitxo, inolako polemikarik gabe, baina hor epaileak okertu egin ziren. Niretzako asko zerrazagoa da, ia beti buelta ematea, mugimendua dagoenean eta pilota jotzerik ez duenean, beste erabaki batzuk hartzea baino, bestela, behira, hogeita bana eta puntua urdinetan izan zen, eta hogeita bana jarraitzekoa zen. Eta azkeneko bideoa, hau, menezago, pilotari batek ez zion besteari jotzea eragotzi, baina interesgarria da. 2017. urtea da, lauterdiko finala, urrutiko etxea, altunaren orka. Urrutiko etxeak zabaletik zabalera baita ere altunak, eta hemen zerbait gertatu da. Errepikapenean ikusiko dugu hobeto. Baina zerbait gertatu da, urrutiko etxea. Aserre, hemen zortzina, tanto oso oso garrantzitsua. Epaiek urdin eman zuten tantoa, altunaren zat, eta ez, tanto hori errepikatzekoa zen. Errepikapenean ikusiko dugulako, zer gertatu den. Zabalera baita ere jokin altuna, eta baita pilotaren norabidea nola aldatzen den. Ep! Pilota hori jokinen besoan edo ukondoan esango nuke jo duela. Bai, eta pilotak beste pilotaria jotzen badu, eta pilota hori onera bazijoan, orduan
tantoa errepikatu behar da. Hemen oso ongi ikusiko dugu. Nola pilotak, tak, azken egunean, hor, sobe-sobe, altuna jotzen duen. Tanto hori errepikatzekoa da, horregatik, pilotak pilotari bat jotzen duenean, eta pilota hori onera bazijoan, zure bikoteaz bada, noski, beti aurkaria bada, orduan tantoa errepikatu behar da. Aldiz pilota hori txarra izango balitz, orduan tantoa txarra izango zen. Beno, bau izan da, guk zuentzat geneukan guzia, pixkat gehiago jakiteko eta ulertzeko, noiz manbarden buelta eta noiz ez. Espero dugu asko gustatu izatea, horretarako like eman diozu bideotxo honi, eta urrengo arte, gora zuek, gora pilota eta gabon politak pasa.